askotan esaten dute bai, eta gure kirolak, eta tradizioak, eta bai, nahitzun guzia, baina gero ez dela iristen. Emakumezkoa askori eustot, estankaute moduen ikustot, beti gauz ixe bardinik. Ibilian. Herri kirolak dira, ibilian basekulako bilakaera izan duten kirolak, plaza gizonena izatetik, neurri batean emakumezkoena izatera ere pasa baita. Modalidade ezberdinek osatzen dute herri kirolak eta errealitatea, ziurrenera ezberdina izango da, kasuan, baina aleginduko gara, zertzelada txikiekin bada ere, ikuspegi orokor batetik, orain urte batzuetako eta egungo egoera zein den alderatzen. Eta horretarako, plazak osongi ezagutzen dituzten bi emakume ditugu gurekin gaur, Karmele Gisasola eta Maribi Saralegi, kaixo, ongi etorriak bioi. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Saralegitarrak eta Gisasolatarrak, herri kirolei lotutako bi familia, Maribi. Bai, hala da. Biek nahiko, gu aizkoran igual gehiago eta beraiek galarriarekin, baina bai. Txiki-txikitatik ikusi eta bizi izan duzuzuk herri kirola, batez ere aizkora kasu hontan. Bai, ni beti danik, baserrin ikusten ginu zenan, atxea itzen zen aizkolari obenetarikoak entrenatzen daola, eta txiki-txiki ginen, gure jolasak ziren enborran gainen karrerak iten da, ibiltzen ginen baserrin. Eta zu, Karmele ere, antzeko baina zuen kasuan, harria protagonista. Bai, geixa harrixe, batez baita izen zalako harri jarrotzaile, osa bai, aizkoran, orduan bera ikustera bai jute ginen, beko lauen euken lehengo aizkora tokixe, gero etxe ondora etorri zan, baina bai, gitxua iguala harri hartien, baina nire nebieta lehenguzue lehengo 3 urtekin bai aizkoran hasi zien, Orduan, bai izan die, bai harrixe eta bai aizkorie, bisiko ondi pixkate lotute gure etxien. Eta hori probatzen nola hasten da bat? Modu naturalean, zaten du, ikusi egiten duzu eta nahi gabe ere konturatzerako harria jasotzen ari zinen zu, Karmele, edo nola izan ziren zure astapenak? Keba, inundik inora bez. Nebita lehenguzu urten ziren oso natural urten jakoen plazara urtetzia, horren prakas urixekin, supongo ikerbe bardein urten gozala, aron aizkora kajekin, baina ni aurrek ikusten ikunien nik ez naban eska askorik ikusten, miren urkiolaz izan, nera bi esanien, aitakin batera entrenatzen harri jasotzen, berasan eska bakarnetarikue, gero hasi ziren atokorratzen nahi, irati astondoa, taia trontzan, segan, ja pixka famatxua hartzen bebai, baina ni pepet ikusten aban, ez dakit gizonen plazie, ni beznitzen abile, ni gimnasian beti azkena geratzen itzen korreke, baiak salto bizinin bota iten itun, oso aldre bezan itzen, nik enaban balixo kirolerako, gainera neskapotolatxoen itzen, eta pentsatzen nahan kirolerako beste estereotipo bat bizala, orduan kirola ezala bez niretzako. Ariketa, 17 urte neukezen nien, aitak esan arte, Karmele, hau proben biko zu, edo materiala beti egon da etxien. Hasi trontzak, ingudie, txingak, eta holan, aitak animoetan zenitzen, astiro. Me esan modu naturala, baina aldi berien animo ebierri zen ikun, Bai, ez dakit zuen nien zelan pasauza, baina nik bierri zen aban animo hori. Zu, Maribi, zu nola hasi zinen, aizkoran? Ni gazte-gaztetatik joan itzen leitzetik, Otxagabire bizitzea, eta han beti gustatu izan duzait mundu hau, baina han taberna bat ginen, eta etortzen zen gizon bat orduan, batutan igual trago pareatik jentzitxun, da bizkoa faltatu bezala jentzunet, orduan normala zen, oain igual ezain beste, baina, eta orduan ere butilezenak esan zion, jokatuko izu bien bormoztea, eta hola, apustu kasten dien bezala, eta hola, pues venga, ez dakit zer da, bota diru ez dakit orduan zen, 85.000 pestaz, oain izango zien €150, baina urte asko dioi, eta hola zizien, da jarritzen benga San Jose unen, da nik ez dutela, nik aizkora ikusin asko, baina ez nitzen behin aizkora nahi jo. Beraz, zure estreinekoa apostu batean izan zen, eta gizon baten kontra. Bai, gizona etzen, euskaldun, baina gizona zen da, hola. Bai, eta nik esaten, nik ez dut, niz nahiz aterako, eta benga, entrenatu behauta hola, eta nire asko gustatzen zitzen, baina kristolo txamatzen ziren. Eta bai, San Jose bat izan duzen, eta joan ginen frontonea, eta fronton guzia zeon jendez beteta, eta zentzien, abizatzea izot ateratzeako zu jakiteko beteta, niz nahiz aterako, eta nola ez, venga, eta ateran itzen da, oso, trantzea, baina, Ikusmina piztuko zuen. Bai, asko, frontonazen emakume beteta, baten tope,
Bai, eta gero bazen hasi zen bakarren, jo ba, igual egunkarire honik ez mesedez, ez. Eta nire familik etzekin inork pasatu arte, gero pasatu zenen atxetasa, baina zergatik ez da esan danik ez da pentsatu ere. Bueno, urteik ez dakit, ezberdinek ziren da, bai. Eta nola joan zen, Hola esan behar ezin ginen, diguzu? Ba, nik irabazi nun, porque eurre itxizun datzun asmatzen bukatzea, eta, bueno, bi eur koskorrak ziren, eta etzen oso, osea, bueno, bai, hola izan duzen, esperientzie. Eta gero, oendik nire aizperetzen aizkora nahitzen, eta Jon Berzuen Bretainara joaten zien urtero, aste santun, itxean Euskaldunentzat erakostaldi batzuk eta hola, eta anaiek esan ziren, jo, zeatik ez etortzen bi aizpekara eta anazita, jo, ja, baina, han ez dizu inork ezautzen da, venga, guazen, da dena joan ginen. Eta hola ginen ja talde bezala, zenide guzik eta denak elkarrekin, da hola ibili ginen urte batzuk. Hori da, 5 urte gintzen dituen zuk, ez? Bai, Plazan. bai. Harrera hori, esan dugu, oso gizonena zen garai batean plaza, Bai. orain hori aldatu da. Nolako harrera sentitu zenuen, nola izan zinen hartua? Ondo, begirada raroak, komentarioak, Ez, bueno, gu babestuk egin juden, porque nola nahi guzikin joaten ginen, beti talde bat ginen, daiten ginen zen erakustaldi familiko arten bezala, eta ni beti aizpen kontra itzen da hola, eta orduan guretzatetzen zaila izan du. Baina beti ginen ba, hola, bai, beraiekin babestuta bezala. Bai. Carmele. Bai, Ez ze genuen puri hasiera entzuti, bai, bai, ze... Ez hau, 2018 jokatu zuala lehengo aldiz Euskal Herriko emakumezkoena eskora txapelketia, gero urtez urte da. Baina ordura arte, ostra, ba, gupestu gauki, bai, bate matzuk ibili ziela, edo oso irudik itxi da, ez dau bidixoik. Eta esatot askotan ez, guk maile mantendu indogu, txartua da. Da, askotan entzot igual, ba, egurrekuk batzuk oso txikixe mozto guzla, eta igual garai baten, bai, moztezila ondixauek, ez dakit horiek ixauek ez durredan. Baina, bai, ba, nahi guk bai jakin, ba, jo, lehen zelan ibiltze zien, edo zelako zere eukiben, arreri eukiben, gu gaur egun ja obie deuke, ona deukeule esango neuke, hasiera baten komentarizu beti esti igual onenak izeten, edo ez dakik gupa izalantze eukitzogu ez, nahiku lan ipintzoskue, geixa enbiogu, gure burue geixa segidu bitzagu, bada osolako zalantza batzun ikuste aizkora munduen emakumietan. Zu, Maribi, hasi zinen garai haietan, zure aizpa Kristinarekin batera, beste emakumezkorik plazan ikusten zenuten? Orduan etzeon, 5 urte hola ibili ginen bi bakarrik. Eta gero ni jautze behar nuenen, orduan hasi zen Itziargoenaga, bera hasi zen, eta gero ondoren Maika Aristegi hasi zen. Bai, eta beraien artean nik dut, baina igual ez, uste nuen txapelketaren bat jokatu zutela, baina igual ez. Nik ofiziala bintzete edo bere sasoien bintzete jokatu gendu nien nik ari jarretu jokatu naban, Ja. Bai. Baina nire demoan etzen deuz, beti ginen biek elkarrekin. Eta imaginatzen zenuen, bilakaera hau izango zuela, emakumearen presentzia hainbeste hasiko zela? Ez, que ba. Porque lehenagoko urteetan ere baginuen entzunola bakarren bat izaten zela, baina gutxi. Eta, bueno, pentsatzen genuen hola izango zela, edo, ez dakit, oain dauden ainez, que ba. Orain argazkia, Carmele. Bueno, ni pixka preokupatu nago, ez dut zurrek esango. Oin bebai beste torne bat urten da, 6 bakarrik apunta hodie, ni pixkate baji emondot, gerretik eta ez nabil, oindala urte eta erdi lesiona honitzen, eta roskati pasatzen manaz, bueno, ba orduke de lesinu eta etorri egin da, orduan lasai nahi otasi, eta eske bieskukin kontauleik ez gaur egon bebai zema dago esan, eta pixkat, bai pintzen hau nerviosa, edo esatu joe, zerren bida animatzeko, sarri jasotzen gora eta gora doien moduen, emakumezko askori eustot estankaute moduen ikustot, osea, gaztien amalen da, eta ez dau barririk moduen. Eta iratik eta iratia zondoak eta esatozte, Carmele, lasai, gu bere sasoien 2-3 ibili ginen, da gero etorri zineten beste da nope, bai. Orduan besatu, bueno, vale, lasai. Txapelketak einaldie, torneoek einaldie, baina hoxe, beti gauz ixe bardinek, zango nuk azkenen gurtietan, Baliabideak ere ez direla berdinak, ez da, Maribi, zuk hori ondo baino beto dakizu, ez dugu esan baina jendeak akaso ez du jakingo, Iker Bizenteren ama ere bazara, aizko laritza oso gertutik, zuen etxe inguru horretan enborrik ez da faltako, enbor asko behar da, aizkoran azteko, harri jasotzen hasten dena, bueno, ba, harri batekin, ez? Inbertitzen dau, eta eskolak ere badaude, aizkorak beste muga batzuk ditu. Bai. Gu gure lana dugu, baina gure bigarren lana aizkora da. Osea, asko gustatu zaigu beti bere aitari eta neri,
eta txiki-txikia zenetik ikusten ginen ona heldu zela, eta bere jostailua aizkora izan du zen, jaio zen ezkeroztik, eta laguntza asko duta, gero bera oso ona da, baina laguntza asko eta ordu asko eta asko sartu behar dira. Sakrifizio asko dugu, berak esaten du talde hoberena dula, eta egia da talde bat garela, ez gara, bai, inguruko jendea, eta hori asko kostatzen da. Babesa dauka, baina Karmele, babesik ez badaukazu. Aizkolari batek minimo bi laguntzaile deukez. Osa, nik izango nuke pixka profesionala dienak, edo goi mailan dauzena, minimo bintzat, bi badeukezela. Azkenin ez da egurdanak prepara biozu, moztun biozu, jasen biozu, aizkore daukien lana, pikau bozu, zorrostun bidie, gustoko mangu edeukezuz, ez deukezuz, ez da aizkori bakarra, gero gimnasioko lana deukezu, nutrizionisti biozu, gerrexeko ondo deukezuz, gimnasioko lana. Osa, oso kompletu bida, eta inguru bat ez badeukezu, ezke zinezkoe da. Bueno, ibili alza, jolasten. Bai. Baina zozer nahi bozu lortu, inguru potente bat biozu, eta gainera inguru horrek ez duzu kobratzen. Ez da gimnasio batera jun eta kuota bat ordaintzozu eta listo inde dago, edo crossfitera zoizen moduen. Hemen zure inguruko normali emintzet hauren denpori eskaintzotzu, orduan zu txapelketara zoizen zuk esan duzu esan, bueno, a pasar el tiempo, ezin duzu hori esan, oza, azkenien zure gaitik enbiozuz gauzak, baina ezke zure inguruko ebe pixkat sordotzezule, iruditze jatan iri, gero bakoitzak bere testu ingurue, pentsamenduek eta iritzixe deukez. Baina azkenien zure laguntzen dabiz. Eta igual ez egunero, baina bi egunertipein bai. Ni oso baiko retorri naiz, pentsatzen, azkundea ez, emakumearen presentzia ikusita ondo zegoela, Karmele ja jeitxin laino hortatik, Maribi, ez dakizu nola ikusten duzun egungo argazkia. Bueno, niretzat ez da jeisteko esan dizun, ni 5-6 urte bi bakarre biliginen, eta gero nik utzi nuen, da bez, beste bi etorri ziren, osake baziren 3, eta gero bira, orain badire ez dakitzen bat, 10, 12, 15, ez dakitzen bat, orduan bueno, nik uste denbora pasatzen direla, ez, eta etorriko dira berriak, eta... Zor, ez da erreza sare bat antolatzea, ez? Egonkortzea, bidea egitea, posible da? Elkarlanean batuta... Oso banakako kirola dela esango neuke. Bakoitza bere bidera daroie. Harri eskolak badauz, edo kirol klubek eta badauz, eta segun zen taldeka, baina oso individuala da. Batzutan, bai, josuz binakako txapelketa badauz aizkoran, harri jasotzen bebai, baina oso beste geixengue bakarkakue da, orduan oso individuala die. Ni beste gai izango nitzaken entrenatzeko beste batekin gero lehiara goiezenin eta gero txapela jokuen dauenien. Ustot aizkolari geixenak edo batzu bintzet bakarka entrenatzen da bela. Ez dakiz izela elkarren barri, oso nire zan. Ez. Eta bakoitza ditu bere sekretuak bere gauzak, eta bakoitza bere entrenatzeko, nik uste direla mundu ezberdinak, batetik bestera. Gero egia da, ez da, bueno, sokatiranak aso errealidadea beste bat izango da, ezberdina izango da esan dugu, ez da, kirol asko batuta daudela, txapelketak pentatloia, ja ez da, ez gara zentratzen bakarrik aizkoran edo harri jasotzen, aukera ematen du herrikirolak beste horretarako, eta pentatloian ere, Karmele, hor ikusten da, ez da, badagoela... Bai, bere sasoien ustotelaro garren amarkadan azizala, guraitak eta jokatu benien, orduan bai ikusgarretasun ondixo eukiban, de hecho, aita finalera heldu zan, eta orduan zutik bai moste ben, aizkoran, eta berak esan hor txikitu zala, berak horrezioala asmau, zerien bai, baina ja zutik ez, eta gaur egun, ikusi dabe bai aizkorik importantzia ondixea dukela, eta benetan aizkoran ondo ibili bizaiela, pentatoloiko lehenengo mailan nahi bozu ibili bintzet. Plazak betetzen dira, pentatloian ikusten ditugu zezen plazak gainezka. Emakumeak bakarrik agertuko balira plazara, harrera berdina izango litzateke, edo gizonen babespean ateratzen direlako daude armailak beteta. Ez dakit hori, hausnarketa hori egin ote duzuen. Bai, baina ez dakit iritsi plazaratzeko menidan. Oso mundu maskulinu izen da, gaur egunen gerotez eta emakume geixa gauz, segun ze modalidadetan gainera esango neuke ikusgarretasun geixa emoten da bela, bestatutan ez, bestatutan ondinope, bai, gizonekin batera txapelketak egin gabiz, zalantzi deukepe bai, nesken txapelketa batzutan sarreri piniko balitz, ia beteko litzak esan plazak, ez dakit, ez dut uste pro da nipez, baina ondino ustot biogule alkarren babesa. Probatzeko beldur hori ere badago, Maribi? Neska bakarra, emakume bakarra.
Ez dakit. Nik uste dut kirol honek laguntza asko behar duela, eta ez dagoela. Mutiletan ez dago, eta neskatan askoz gutxiago. Eta hori, plazara bakarrik atera, eta hori sarrera bat jarri, eta ez dakit. Zesan. Probatzi ideala, ez? Osa, dinot, Bai. momentu honetan ez jata etortzen txapelketa bat burura, igual badau, bat ematein dugu eta ez naz konstiente, Osa, badakit plazak txapelketa batzuk emakumei bakarrekin da bizela, bai plazie bete da, baina igual gratis izen da nien. Ez duket buruen oin momentuen... Donostin, adibidez, ez? Trinidade plazan. Bai, ez dauz betetzen da. Baina, klaro, Trinidade plaza da, eta edozein gauz jartzen bat duzu, beteko da. Hori da. Ez dela... Bueno, hori ez dut uste herri kiroletako kontu bat denik ez. Beste askotan futbolaz hitz egiten hasten baldin magara, edo norregon liteke prest 70 euro ordaintzeko gizonezkoen partida bat ikusteko eta emakumezkoen neurketa bategatik 10 euro eskatzen dizkizute eta nola ordainduko dugu. Hori gaur egun bai entzuten dugu oraindik. Bai parte hartzen da dena, bai, gero eta emakumeak exa gau bezala, gero eta lizentziak exa dauz emakumietan, gero eta ikusleek exa die emakumeek hori bai, baina zenbateraino ez dakit. Osa hori da zalantzia. Gero bestea dago ikusgarritasuna zuglen esaten zenuen, Maribiren garaiko ia irudirik ez daukagu, ez dago artxiborik, ez dakigu zer egon den, zer egin den, orain hori behintzat badago, edabideen partetik eta ez da ikusgarritasunean irabazi da. Bai, hori bai. Imagina asko zeobea da, bai. Eta hori ere garrantzitsua da, Karmele. Bai, guztiz. Bai, mediatikoki zenbatetak esa erakutzi, hori, lehen nik hastien itzenin eta esatuten Miren Urkiola eta Harri Jarotzen ebizenien, bai, YouTube baseu, baina, klaro, zuke zindozu zezibizioa danak YouTubeen grau eta igo eta zera, orduan, gupe, askotan esatu, talenako txapelketak, zelan jasoko eben arrixe, edo zelan moztuko eben, edo, klaro, gaur egun badeukagu sare sozialak, nahi beste telebiztie, radixu beia betu, rabatzen, zeik izango ban, ez? Orduan, dana doi aldatzen eta badeukagu imagenak, eta nik uste... Zelan da, ETV bat bai eskarrak eman guzela, igandero, lauretan, herri kirolak botatzearen, gure kirolela botatzearen, beste hainbat kiroletako jendiek kejatzen da, ez teukilako ikusgarretasunek, eta alde hortatik eskarrik asko, baina, ondino pelanien jarraitu biogule, zindogule deskantzatzen geratu. Erreferenteak orain badaude, eta horrek ere laguntzen du Maribi, jende animatu dadin, ez da, zuek akaso ikusezinak ere bazineten, garai batean emakumea etxean baserrian arituko zen, herri kiroletan plazara ez ziren ateratzen, orain ja plazan zaudete, eta erreferenteak edukitzea ere garrantzitsua da, baita herri kiroletan ere. Bai, oso importantea da hori, bai. Eta gero jendeak ikusten badu, esan duna telebistak eta hori asko laguntzen du, ez? Beti igual plazara ez joanangatik, telebistan igual ikusten dute, ez? Eta, hori importantea da jendean erentzat. Eta hori referente batzu badaude, hobeki, ez? Zuek etxean, hasi zineten, mundu honetan murgiltzen, orain jende asko crossfitetik dator, herri kirol mundura, hori ere asko aldatu da. Bai, azkeninan bai teknik eta inderra lantzen da, herri kiroletan bai inderra asko lantzen da, tekniki oso garrantzitsue da, eta bai indabe, eskipeti izatot, crossfiten erabiltzen den ketelbelak txingak die, edo trineu erabiltzen denak izaprobako harrexi izeleike, oso, nik zentzu askotan oso lotura haunduxe ikustotziet, edo, bai. Eta hain da bezalto bat, asko hasi die harri jasotzen hortipe bai, oin crossfit herri kirolako lako txapelketak egoten diek, tetxo aitak 60 bat harri inzitun olako txapelketa baterako, ikustera joan ginen, bai, moldatzen ziren, igual txikixena 45 kiloko harri zien, eta gerriko batekin moldatzen ziren, ez eukien txaleko bat bierrik, botaleku oso koltsoneta estiloko batzuk inzitu esan, eta oso politi izen zen, aneu esan ez dakit, 80 partaide danak harri jaso biben, derrigor, bintzet bat basan be, jaso aldi bat, orduan, oso politxe. Nik ikustutena da, aizkori ezin dela transmitidu horra, transmitidu ez dakit zelan esplikau, zeleikela erun moduen horra, ja oso kirol espezifiko edala eta bestelako kirol bat dela. Aipatu dugu, Maribi, zure hasiera apustu batean izan zela, gizonezko baten kontra. Gizonezkoetan eta esaten da, ez da, herri kirolei pizgarri emateko, apustuak beharrezkoak direla, edo, badirela ez, aliziente bat. Emakumezkoetan apenas daukagu, herri kiroletan. Ja. Beharko litzateke posible da, ez... Apustu jokatzeko ere ausarta behar da, orduan, igual emakumeak gara, ez dakit, Seguro lagoak, gizona baino. Bai, izeleike. Gero hor bakotxan personalidade bai da, ez da...
gurin baitak bat eta bakarra dauke jokatute, de hecho esagotzien behin da barriro beste batzu jokatzeko, eta berak esate ban, nik hain txarto pasauna ban, eta hain nerviosu gagu bai, eta ni bai, ezingo neuke edo... Ez dakit, igual planteatzi da bai, ez da? Nik hemen daukat, emakumezkoen arteko desafio bakarra 2015ean, Segan eta Aizkoran, Alasne Etxaburua, eta Irati Astondoa. Bai, bat eta bakarra dau jokatute, gizonen lehenengo apustu bat idatzi bat topaute dauena edo Aizkorin hundik hasi izan gitxi gora beha, 1802 urteko da. Berren urte baino gehiago pasa biherrezen di emakumezkoen, bueno, ofiziala, Bai. txapelketa apustu ofizial bat jokatu alizeteko, baina Aizkoran eta Segan jokatu ben, arrezkero ez da geixain. Ez dakit ez gai bezipini horretara, nik uste pixkat tentau eskero baten batzuk igual aterako litzakezela, baina ez dakit. Zuk orain, plazan egun zuek dauden emakumezkoen artean, ze apustu ikusten duzu erakargarria? Akaso hemendik zerbait aterako da? Ez dut uste urteko da nik, ez da, baina ez dakit. Ez daukete... Gizonenak egin di pilo bat, bai Aizkoran urtero ikustoguz, harri jasotzen gerotak itxea baina badauz, ez dakit. Oin taldekako lehiak bai dauz igual modan geixa. Hemen badakit gure nagusia oso apustu zalea da, Txetxu, zagutzuko duzu. Bai. Eta Nerea Arruti ere hasi zenean oso indartxu plazan agertzen. Nereak egingo du, mutilen baten kontra esaten zuen, Maribi, akaso zure garaian izan zen nuen horrelako zerbait. Ikus dezakegu, ikusten duzu, biderik, aukerarik. Bueno, izaliteke, a ber, ez dakit. Bai. Apustua gorra da, Nerea ez, Nerea izan duzen hola sinitzen. Bai, baina, zuk apustuen berri ere badakizu. Baina beste apustuk hori gauze serioak dieta, lan, askokoak, bai, orduan, ez dakit, ez da erreza horrengatik. Bai. Esaten dela erraiz, baina ez da erreza. Hori da, eta gero babes falta baldima dago ez, areta bai, da gero osatu zuez, eta hainbeste jende torrikoa ikustera, segun no baietz, porque emakumienek ez daukie, bai dau, goze puntu hori ikusteko ustot badauela leia edo apustu bat, esatututa azken oin dela 11 urte jokatu zan, bat eta bakarra, orduan, oiningo balitzak eben ikuste ikusgarretasun ondixe eukiko leukela. Bai, baina, klaro, ze lan, azkenin, neskak Aizkoran bebai gabiz, ez dakit zelan esplikau, adibidez, Trinidade plazan jokatzen dana aurrezko kopa, mutik 14 erdi mozten da, eskegu 5 bakarri moztoguz. Orduan, iruitze jatak geroza aurrera bagoizela, maia haundituz doiela esango neuke, baina ondinope saltotxoa falta jakule moduen, nire iritziz eta danak igual ez datoz bat, da, hemen bakoitza bere iritzi xedeuke, orduan. Eta jauzi hori zergaitik ez da ematen? Ez dakit, igual gure partetidan eta antolakuntzakin ipini bigaien, neskadan hona jogu pres gauz. Horrek, ez dakit. Hitz egiten duzu, zuen artean, badago sarerik, horrelako gauzuz ez egiten da? Euskal Herriko txapelketan bebai, nahiko genduzela kendu 36 ontzako, txiki segi ikusto guzelako, eta ez dakiz zer, baina, jarren bida, jumene bida federazio momentu honetan, airien dau, ez dugu presidente ofizialik esaten dana, sonet esan, dana dau airien, orduan, ez dakit. Igual gure partetik enbiogule hor lanketa bat, ez dakit, iruitze jata beste instituzio batzutan eta beste elkarte eta batzutan gogoetarako batzen diela. Hau oso kirol individuala da. Ez gabarat gatzen gogoeta bat eiteko, ez da iniziatiba ikorretarako edo danon arte zer mejora baldugu, ez dakit. Herri kirolak 18 modalidades, baina eski 18 modalidade bakoitza doie bere bidetik. Eta danak, ez dakiz lan esati bateratzie edo danan iritzi jasotzi eske oso lanketa ondixi izango litzake. Aldagai guzti hauek mai gainean jarrita, Mari, ze etorkizun ikusten diozu emakumezkoari herri kiroletan? Bueno, nik uste ongi doazela. Nik ikusten dut, hola apustua jokatzeko eta zaili duitzen eri personalki. Uste dut dela gu ibili ginen ziren erakustaldiak, ikusteko jendeak gure kapaz garela enborrak mozteko eta polita dela uste dut gainea, baina gero ja hori, gero profesionalki gehiago eramateko edo momentuz oso zaila bezala ikusten dut. Baita esaten duelako, esaten duena igual apustu jokatu behar baduzu zelan, zenbat denborakoa, ez dakit 20 minutukoa, igual 40 ere bai moztu daiteke, baina ez dela gizonezkoa bezala, zenbat denbor jartzen dituzu, nola, ez dakit, zaila bezala ikusten dut. Mugak badaude, baina baikorra bazara zu, Karmele?
Bai, ni aurrera, dinot, bideo honi endo esela gustot, txapelketa asko jokatzen da bizela, ondino adibidez Euskal Herriko nesken, Euskal Herriko, burdixai bueltak emote jako zena, zelan ditzen da, orga jokoarik, Euskal Herriko adibidez ez da jokatu emakumezkoena, lasto botatzekue ez da jokatu. Orduan, badauz ondino modalidade batzutan nesken txapelketarik ez da nahin, baina beste askotan bai, aurrera doiez, ustot teknikamente eta harri jarrotzen batipat inda kriston goraka die, nivela gero eta ondixago dauela ustot. Aizkoran esango neuke nivela gero eta gora badoila. Gora jomiko leukela? Igual, bai. Baina gauza pausu lortzen diela, beti ez dela beti gora. Goitzi berazko biditu bai da, bardine pasajoak konpentatoloien, oso ondo 2021 eta 2022, hortik horrera ez da igual aurten ingo da. Ez dakit, orduan biden aurrera jarraitu bidala, talanin jarraitu bidala. Ez teula bestik. Bokatzen joateko, esateko zerbait geratu zaizue, Maribi, nahiko zenuke, azken mezuren bat zabaldu? Esan dutena laguntzarena, nik uste komunikabeideak eta lan asko egiten duzuela, telebistak, irratik, eskerrik asko, eta gero egoera txarra dagoela federazioekin, laguntza instituzionala behar dela, eta askotan esaten dute bai, eta gure kirolak, eta tradizioak, eta bai, nahitzun guzia, baina gero ez dela iristen gu ez gaitizke kejatu, gu lan asko egiten dugu, eta iker nola da, eta bera mutila da. Baina hori, laguntza asko behar dela. Eta emakumeentzat, pozik, nik ikusten dutelako esan du, nik bi persona ezagutu nun, eta orain ez dakitzen bat daude, baina pile bat daudela, orduan ez dut nik hain gaizki ikusten gauza, aurrera egingo duela, seguro nago. Nabardura hori egin du, bera mutila da. Bai. Errealitatea da. Bai. Realidade bada, eta nitzako momentu honetan eskesteuke parekoik, ikerrek gauza dien moduen, eta berak esan da, talde hon bat euke, azkenien horretan da bizenak inguru bat euki bidau, eta nik uste herrikoretan orokorren gabiznope bai, batez be hori federazioen aldetik eta badeko gure laguntza bat, baina igual geixabiko litzakela, iruitza jata bai, 18 modalitate, modalidade bakoitzan barruen, aizkoran, mutietan 3 maila dauz, gero emakumiena, harri jasotzen, harri ondosek, harri txikisek, neskena kintopeko mutil, eta neska, idiprobak, saldiprobak, gizaprobak, esokatira, gomazko, elur gaineko, hori dana erutie, pertsona batek, eski iruitza jata, oso ez dakit, eta gero, bakoitzago esela, bere mundure, arrizulatzaiek igual kejadie, eta idiprobaku kejadie, gero aizkoraku kejadie. Eta batasun bat lortzi, iruitza jata, dana da herrikirola, dana da gurie, baina ze puntutaraino. Eta hoxe, igual instituzioen aldetik eta biogule lanketa bat, gogoeta bat, eta dano jarri gaiela hor igual. Horrelako postuetan, aginte postuetan emakumea egotea ere garrantzitsua izan liteke, emakumezkoen kirolak aurrera egiteko. Nik hemen bi hautagai oso ikusten ditut, Nik uste berak esan duenari buruz, daudela kirol modalidade gehiegi elkarrekin. Ezin dela lainbeste kirol, persona batek ezin du eraman hori dena. Zuko zen, niri izango, lagundu aizkora, niri gustora, porque asko gustatzen zait. Baina igual, harri zulatzailea, ez dut ulertzen, edo idiprobak, edo beste kirol batzuk, ez? Eta, ez dakit, igual dena taldean bezala, baina ez dakit, persona, ez dakit. Beste era batera, antolatu beharko. Ez gela errezar, badakit horti pasau dien danak, federazioetik pasau dien danak, aurren hain kumplidu, eta ez da bezer jakin gure. Danak amaitzen da bezarra, eski normala da. Kejatzeko dano gauz, Bai. Hemen telefonu hartu eta esateko, hau ez jata guztau, baina, klaro, gero, etxerako orduen, klaro, gukuri behitut zau. Gero beste datek kejatzuzte, eski, zueke sarreri edukezu, gukure partetik ipintzugu zapatillak. Bestik ez dakiz zer, orduan, badauela hor txoke bat bait, eski normala da. Eski askoga. Gitxiga, baina aldi berien askoga. Eta udan aurrera erutia, eta danok esatugu eskau guri da. Bueno, denon artean, orain arte bezala ibilian aurrera pausoak ematen diren, ze ikusten dugu badagoela eta hemen gauzela, eta eskertzeko beba deukegule, eta esatot kejatzeko beti deukegule ez da, baina, hemen gauz, jarraituko gu, aldan onduen eken, lagunduko gule, ez da erza, eskola gitxi dau eselako, batez be aizkoran, dinot, ez da erreza, jente askok igual, nun apunta unike,
ez dakizun ora bideratu. Harri jasotzen, gero eta eskolak eixa dauz, herrikiroetako beste modalidade batzutan bai gero eta eskolak eixa dauz, orduan bueno, gauzela plazak betetzen, txapelketak egiten, eta aurrera betu gule bai. Bueno, hementxe, egin dugu Karmele Gizasolarekin eta Maribi Saralegirekin atzetik aurrerako begiratu bat, Maribi zure hasierak aipatu ditugu, Karmelek hortxe segitzen du, nahi baino akaso gerra gutxiago ematen, arazo fisikoak tarteko, baina hortxe emakumearen presentzia plazetara eramanez, mila esker bioi, eta segiren arte bezala. Eskerrik asko.